Sarako Herriko Kontseiluak eta Udalbiltzak ekitaldi instituzional bat antolatu zuten atzo goizean Herriko Plazan, Sarako 23 hautetxi Udalbiltzara atxikitu ondoren. Euskal Herri osoko udal hautetxien ordezkaritza zabal baten aurrean, Batxeit Labog, Sarako auzapezak iragarri zuen Udalbiltzarekin bat egin dutela. Eskualegitarra garelako egin dugu, eta gure herriaren alde lan egin nahi dugulako, eskuara eta gure kultura azkartzeko eta sinesten dugulakoz eskualegi gainetarako lujaldeekin batera lan egitea ezin ebestekoa dela gure egiek aintzina egin dezaten. Labog dauzapezak gaineratu zuenez, Udalbiltza baitezpadako tresna da Euskal Herri osoaren garapena orekatua izan dadin. Aberastasun iturri aski dugu, baina desberdintasunak haundiak dira eskualde batetik bestera. Gutitu behar ditugun desberdintasunak orotara. Hori dakionez, argi dugu egin dela indar duen administrazio sareak ez diela errankizunik ematen gure gutienektako beharrei. Ez baitugu gaitasunik, ez gure lurraldea antolatzeko, ez gure ondare material edo imaterial kudeatzeko. Hala, Lapurdiko, Baxenafarko eta Siberoko gero eta hautetxi gehiago, ego aldeko eskualegi behatzen du diogu, konponbide eta etorkizun zerkan. Eta udalbiltza, munta handiko eragilea da, herri honetan sinergia berriak sortzeko prozesuan. Auzapezak zoriondu zuen Udalbiltza Euskal Herriko Garapen eta Kohesio Fondoaren ekimenengatik. Bereziki, Euskal Pirineoetan lan eta bizi proiektuagatik. Bai edukiagatik, bai errealitate bihurtzeko lanagatik. Eskualdeko eragile sozial eta politiko guztiak aintzat hartu baititu. Lana guzia egiteko Udalbiltzak eskualegiko auzapez eta hautetxi guzien behar du. Zenbat eta gehiago izan, hainbat eta indar handiago ukanen dugu. Erakin gorria izan da gure lana. Euskal Herri osoko auzapez eta hautetxien ordezkaritza zabala bertaratu zen ekitaldira. Hoien izenean, Mertxe Aizpurua Udalbiltzako lehendakariak hartu zuen hitza. Esan zuenez, nazio instituzioak urte politiko honetarako eginkizun nagusitzat hartu du gizarte eta lurralde kohesioa sakonago lortzea. Euskal Herriko hainbat lurraldeetan arazo larriak daudelako. Izan ekonomikoak, sozialak, izan euskera eta kulturari lotutakoak edo erakunde propioak ez izateagatik sortzen direnak. Eta uste dugu Euskal Herri osoak inplikatu behar duela problema hauei aurre egiteko. Euskal Herria pairatzen ari den ukazioaren erakusgarri argiak dira arazo hauek. Euskara hizkuntz ofiziala izendatzeagatik ustaritzeko udalaren kontrako errekurtsoa hor dago, Ziburuko ikastolaren egoera, errekirimenduak eta Euskal Udalerrien autonomiaren kontrako neurriak, edo iparraldeko hiru probintzietarako lurralde bat sortzeko dauden zailtasunak. Aipatutako arazoak herritar frantses edo espainolak izatera behartzen gaituztelako sortzen dira. Espainiako eta Frantziako antolamendu juridiko eta instituzionalaren menpe ez dugulako geure euskal herritartasuna aintzat hartuta ikusten, ez eta gure hizkuntz eskubideak aitortuak, ez da gure eskubide zibil eta politikoak errespetatuak. Gainera, euskal komunitatea hiru eremo administratiboetan banatuta egoteak izugarri zailtzen du lurraldearen garapen orekatua, baita herritar askoren bizitza ere. Horregatik, ukazioaren aurrean, euskal herritarrak garela ozen esan nahi dugu. Eta arazoen aurrean, kohesioa eta lankidetza sustatzen jarraituko dugu Udalbiltzatik. Bukatzeko, hemen zaudeten udalbiltzakide berriei ongi etorri beroa eskaini nahi dizuet. Nazio gobernuko kide guztien izenean. Lan polita dugu gure aurrean eta asko dugu elkarren artean ezagutzeko elkar eta ikasteko. Ekitaldian, Igor Ayerbe eta ongo alkateak ere hartu zuen hitza,
eta azpimarratu zuen, eguneroko praktikatik eraiki behar dugula gure herria. Gisa honetako ekitaldiek xumeak izan arren, herri egiten gaituzte. Gauza baira esan dezakegu, herrien arteko senidetzen inguruan. Gero eta gehiago dira, Euskal Herrian senidetzen ari diren udalerriak. Atando eta Sara kasu. Eta oso esperientzia berazgarriak dira. Beraz, udalgintzatik, hau bezalako ekimenak bultzatzen segitu behar dugula aurrerantzean ere. Mila esker guztioi.